Nik uste dut Gasteizen jendeak alegin handia egin ditzula, jende asko euskaldundu da familiatik kanpo, eta horrek nolaiteko marka uzten dau, ez da berdin familizian euskalduntzia edo eskolan edo euskaltegizian, ez? Eta Arabako berezko hizkera, mendebaldeko hizkera hori, ba, bere garaian transmisio familiarran bidez eman altzana eta beste leku batzuetan emoten dana, ba hori ez da gorde, bai, oso familia gitxitan gorde izan da berezko transmisio hori, eta orduan Gasteizko euskaldun gehienak euskaldundu dira euskaltegizetan edo eskoletan. Bueno, ez gehienak. Ze kanpotik etorritzako euskaldun asko osatzen dugu bai euskaldunon familia Gasteizen, ez? Argi dagoena da hezkuntza mundutik egin den da umeek eskolan euskara ikastea edo zein eskoletan eta nolabait eskolatik euskara jakinda irtetea, hori ere hor dago nola ze mailako euskara ta zen nolakoa, baina bueno, horrek asko arindu du, ez? Hau da, ikusten dituzu guraso asko ikasten ari direnak umeei euskaraz egiten dietenak, umeek euskaraz dakitelako eta ikastolatik ekarri dutelako edo eskolatik ekarri dutelako euskara hori, ez? Nik uste dut hor dagoela dudabarik faktore oso importantea, horrek ekarri du zuk badakizu gaur egun 18 urteko gazte batek badakiela. Asko edo gutxi edo, baina zuk euskaraz egin aldi osula, ez da? Zugarria izan zen, B eta D ereduak zer gorakada izan dute eskola publikoetan hemen. Eta hori izan da, eskolako mapa aldatu da erabat, ez? Ni hasi nintzen nire ikaslea naiz, hasi nintzen nire lanean, eta orain dagoen eskola mapa da, instituto mapa, eta guztiz ezberdina da orain. Ezin dira ahaztu adibidez, erdaldunak izanik euskaren alde lan egin duten pertsona guzti horiek, ezta. Eta ba, atzo bertan Araba euskaraz izan zen eta irratian elkarrezketatzen zuten pertsona batek esaten zuen, bai, nire gurasoak sortu zuten Oiongo ikastola eta galdetzen zuten, zai, euskalduna ziren, erdaldunak, bueno, ba, kasu hori bezala, hori gertatzen zen Gasteizen eta gertatzen zen Arabako hainbat zonaldetan, ez da. Euskaren alde lan egindako gehien-gehienak erdaldunak ziren. Baina hala ere bat zuten atxikimendu bat hizkuntzarekin eta ez atxikimendu hutsa. Baita ere lana, dedikazioa, borroka eta gero ba, ja, autonomia egoerarekin eta hori hasi ziren hezkuntza sisteman, hainbat aukerak zabaltzen eta holan, ez da. Nik uste dut ere, egon dala, ba, Arabara jende asko, Gasteizera jende asko etorri da ere beste herrialde batzuetatik, bai ikastera, hemen nik uste dut ere faktore oso importantea izan zen unibertsitateena, hemen jartzea zenbait ikasketa gainera filologiak eta bar, nik uste dut ezte kasualitatea nik aukeratzea ona ekartzea, horrek ere beste giro bat sortu du. Nik uste dut ere gine handi zehauki da bela fakultadeak, oin letroen fakultadea danak, ba, eragin kualitatibo eta kuantitatibo hauki dago, ez? Jende asko etorri da ona ikastera, eta gero bertan hasi da biharrian, bertako euskaltegizietan, edo udalian, edo jaurlaritzan, edo idazliak ba, euren kabuz, eta alako kontuak, artistak, eta alakoak, eta ordan hiriaren euskal duntzean ere ba eragin handi zauki dago, ez? Eta gero, bueno, beti kontuan izan behar da ez eskutua, baina badago lan bat elkarte herri mugimendu bueno, hor daudenak lan egiten euskararen alde eta euskara gizarteratzen eta nik uste dut hori ere ba, aipatu behar dela, ez? Hori ere importantea izan da. AEKak indarra handi izan du bere garaian nik ezagutu nuen 80. hamarkadan lehen izan dizu korrikak eta hor motorra handi izan da, gero torria beste batzuk IKA eta torri za, bueno, eta bat de Gualde, Beberri, hor, bueno, hoiek batetik. Bestetik, Euskal Elkarteak edo, ba, bueno,
izan dute hor zer esana. Ni joan dut hasieran euskalaren euskeraz hori ezagutu nuen. Hende euskara ikastenean nintzela, euskalaren euskera sortu zen. Gero sortu zen ere bai bagare euskal txokoa, kutxin. Eta horre ere, zentzu horretan ez, ba, elkartu, euskaldunok elkartu eta gauzak egin. Eta gero etorri da beste batzuk, horre badako dibez euskaranek ere lan handia egin du eta egiten ari da, batez ere umekin da gaztekin, eta geu Gasteizen, dori gabe. Geu Gasteizen gainera azken bi urtetan esparru berriak hartu ditu, eta hor badago Alea aldizkaria ere hor dago, eta Mintzalagun taldeak lehen esaten nuen oso bizi-bizi daude Gasteizen. Eta Alabedi irratia, adibidez, ba, hasiera baten, 83an sortu zen, ba, lehenengo 10 edo 15 urtetan oso programazio erdalduna jorratzen zeban. Eta gaur da eguna Alabedi daukana beste irrati bat euskaraz, osea bi irrati dauz, Alabedi bat eta Alabedi bi, bat da guztiz euskaraz, Alabedi bi, eta Alabedi baten iaia erdizia euskaraz, erdizia gaztelaniaz. Eta asko aldatu da hori, lehen Alabedi dana zan erderaz. 80 hamarkadan Gasteizen mugimendu handia egon zen, mugimendu sozialek ezugarrizko biakari izan zuten ere bai, hor egon zen Gasteizen eta bar, eta ni gogoan dut hor aipatu beharko nuke ertzainak adiez, ertzain talde gainera nierez zalean nintzen, eta hor egon zen Lapoia Rekos batetik, ia batera jaio ziren Lapoia, Cicatriz, eta ertzainak eta ertzainana izan zen bitxia Gasteizen sortu eta euskeraz, ez? Eta gaina beste estetika batekin eta beste hori ez interesgarri izan zen. Ez, al, bueno, ze nik uste jende, ez ma jende do, urbildu zile euskerara ere bai, ba, bueno, esan, jo, ba, hu, guai da, euskararen mundu hau ere ez interesgarria. Euskaltegi, oza, euskaltegira joan behar duzu. Bertsolariak ere oso esparru berezian daude baita ere, ez? Baina euskal talde bat edo musika badago edozein jaietan. Eta jendea joaten da ea zer gertatzen den edo eta bat batean gustoko dauka talde hori. Ostra, eta talde hori euskaraz abesten du. Eta gustatzen zaita talde hori ez dut ulertzen zer esaten duen, zergatik ez dut ulertzen esaten duena. Orduan hasten dira ikusten letrak eta esaten, ai ba, hau da hau, eta zergatik ez dut ikasten euskaraz. Euskara, ez? Eta segurenik pauso horiek eman duen jendea badagoela, ez? Asko. Jende asko etorri eta eskerrak emotera zelan bait, ba hori, esan ez, ba, euskarara nire kantuan bitartez hurbildu diela, eta inkuso euskaraz maitemendu indirela, edo jauzi hori egiten lagundu izan dutzela, ez da neure kantuek, ez da, eta sekulako opari da hori, ez da hori entzutia.